Hortzeguna da laneguna abenduak 21 eta Kataluniako hiritarrak dagoeneko hasi dira euren bozkak hauteslekuetan uzten. Guztira 2000 baino hautesleku egongo dira gaur Katalunia osatzen duten 957 udalerrietan kokatuta. Inkestek alderdi independentisten indarra bere horretan mantentzen duten arren, Ciudadansen indarra azpimarratu dute azken egunotan, baino argi dago gaur partaidetza handia espero dela eta beraz inkestak zalantzan ere jarri beharko liratekela. Kontua kontu gaur Hamaika telebista. Eixampleko Fructuós Gelabert eskolan izan da, bertako hiritarrekin solasten. Bueno, doncs les eleccions d'avui espero que aclareixin la situació i que ens portin en un camí molt millor per viure tranquil·lament amb el que el poble de Catalunya vol. Crec que en funció de com s'està comportant el país espanyol i crec que no tindran cap resultat perquè com no els agradi ens ho tombaran com ens han tombat i com ens han fet amb les institucions i amb aquestes injustícies. Jo soc catalana, respecto a tota Espanya, totes les ideals. El que no puc respectar, i per això vaig groga, és perquè no hi ha dret que estiguin a la presó qui està a la presó. Però crec que els resultats ni definitius ni res. Ens estan avisant des que ens van aplicar l'article que ens van aplicar. Pues pot ser una solució a tot el lío que portem en els mesos aquests. Pot ser la solució. Jo suposo que sí, perquè l'ha programat el govern, i suposo que sí, que tindrà valor. Para mí, decidir entre el independentismo y el no independentismo. Jo penso que és unes eleccions que ens hi juguem molt, que ens hi juguem retrocedir abans del règim del 78, perquè estem instal·lats en una dictadura encara que no s'expliciti, doncs per mi és les eleccions en què ens hi juguem. El ser o no ser, la democràcia. L'únic que tinc la seguretat de que surti el que surti, hi ha molta gent en aquest país disposada a continuar lluitant per la democràcia i per una convivència justa com la que hi ha hagut fins ara. O sigui, és independent de qui les hagi convocat. El fet és que ens hi juguem molt. Creo que son las elecciones más decisivas que está viviendo Cataluña en estos últimos años. Mariano Rajoyk deitutako hauteskundeen kanpaina bukatu da eta gaurko gogoeta egunean Hamaika telebista Artur Masen aholkulari den Martin Aranburu analista politikoarekin izan da hementxe Kataluniako parlamentuaren atarian kanpainaz, biharko hauteskundeez eta etorriko denaz solasteko. Gogoeta eguna da gaur Katalunian, zer aurreikusten duzu biharko hauteskunde jardunaldirako? Bueno, lehendabizi parte hartze handi bat, nik uste dut, nahiz eta kanpaina izan da nik uste baino lasaiagoa zentzu batean, bai uste dut bihar parte hartzen da izango dela. Bozka asko mobilizatuko da, independentista gehienak bozkatzera joango dira, eta oraingoan nik uste dut unionisten partitik ere agian beste hauteskunde autonomiko batzuetan ez duten parte hartzen. Eta nik uste dut oraingoan gehiengo batek parte hartuko dela. Nik uste dut parte hartze historikoa izango dela, 80 eragokoa. Eta hori Europar Batasuneko demokrazietan ez da normala. Eta horrek ematen da ditzera, 100 punturaino nabaritzen den edo perzibitzen den hemen hauteskunde historikoak direla. Inkestak direla eta ez direla eztabaida sakona piztu da, zentzu honetan, zuk sinesten dituzu inkesta hauek? Nik formazioz politologo eta soziologo izanik ezin dut ukatu inkesten balioa, bestela nire ogi bideren kontra ingo nuke. Baina egia da azken aldean ez dutela asmatu, ez? Eta azkenean egia da inkestak probatzen dute bozka intentzio bat, eta gero intentzio azkenean bozkatzeko momentuan erabakiak aldatzen dira edo inkesta bat erantzuten denean askotan ez da egia esaten erantzunen, ez? Nik uste dut ala ere tendentzia bat mostratzen dutela. Nik uste dut tendentzia bat nabaria da, unionismoan adibidez Ciudadanos izango dela alderdi bozkatuena, PP-ren partetik bozka asko jasko dituela, eta lehen esaten dituen abstentzio edo unionisten partetik onden abstentzio hori piztekotan Ciudadanosek hartuko du. Eta nik uste dut inkestek denek bigarren fenomeno bat bai ematen dute ditzera eta azkenean eskerrak hasieran zuken irabazteko
ziurtasun hori galtzen jundala, eta zentzu hortan kanpaina oso luze egin zaio, eskerrari. Puigdemontek nahiko kanpaina egin du naiz eta kanpoan egon, eta zentzu hortan nik uste dut, bai sinisten ditut zentzu hortan ere, azkenean Puigdemonten zerrenda bai izango dela eskerrena, baina bozkatuagoa. Jendea honitz minduta dago Katalunian azken bolada honetan, izan ere 158. artikuluaren aplikazioaren ondotik ikusten delako Ciutadans 158. aplikazioa babestu duen alderdietako bat nola pizten den, ez? Ze irakurketa egite duzuzuk zentzu honetan? Hori dela Katalunia, hori da Kataluniako errealitatea. Kataluniako errealitatea zen bakarrik kalera ateratzen zen jende independentismoaren alde. Bihar Ciutadans milioi bozka inguru lortuko du. Eta hori esan nahi du, badagoela herri honetan, milioi bat pertsona inguru, bazkenean 155aren alde dagoela. Behinik behin, independentistak egindakoa nolabait ere geratzaren aldekoak, ez? Eta hori da gure herriaren errealitate bat. Ezin dugu horren aurrean begiak itxi, eta zentzu hortan, azkenean, bihar emaitzak emango duten panorama parlamentario berri horrekin jolastu beharko dugu. Ezken finean onartu behar da ere, hainbat jendearentzat independentistak egin dutena oso ausartu izan dela, gehiegi izan dela, urruti egon direla. Ukaezina da hemen badagoela sentimendu espainol asko, eta zentzu hortan Katalunia oso anitzela. Prozesua gertutik jarraitu duzuzuk, solastu gaitezen prozesuaren azken pasarteaz, ze iritzi duzuzuk Kataluniako gobernuaren independentzia aldarrikapena? Bai, nik uste dut prozesua 2010-etik aztertuzkio izan da zentzu askotan oso eredugarria. Benetan nik uste dut, etorkizunean fakultatetan ikasiko da hemen egin zena. Egia da azkenean momentu garrantzitsuak heldu zirenean, edo garrantzitsuenak heldu zirenean, nik uste dut presio asko piztu ziren, tensio asko, beldur asko, gero ere jakin izan dugu, nolabait ere Espainiaren partetik etorri zitekeen erantzuna ez zutela behar bezala baloratu, ez zutela behar bezala kontemplatu, Generalitatearen partetik, eta hor Espainiaren partetik hainbat erantzun ez usteko bezala gertatu zirela, ez? Nik bai uste dut azkenean gobernuan nolabait ere errelatua galdu egin zuen azkenean. Nik uste dut batez ere urriak bat eta gero nazioartean iritzi publiko mailan, ez hainbeste gobernuen despatxuetan, baino iritzi publiko mailan lortu zen Kataluniarekiko nolabaiteko elkartasun bat, hau da, ikusten zen Katalunia Espainia borreroa bezala eta Katalunia biktima bezala, ez? Oso planteamendu sinplea egitearren. Baina bai egia da hortik aurrean nolabait ere Generalitateak ez zuela oso ondo kudeatu egoera hori, ez? Eta beldurraren nolabait ere beldurtu dintzan edo beldur asko zuen jendeak presio asko egin zituen eta horrek hainbat mugimendu atzera egitera behartu zuela, ez? Zentzu hortan nik uste dut agian bai determinazio puntu bat faltatu izan zitzaiola. Baldin eta benetan borondatea baldin bazen errepublika deklaratua eta hori efektiboa egitea. Independentzia aldarrikatu zen egunean urduritasunak bizi izan genituen, zalantza zegoen azken momentura arte Puigdemontek hauteskundeak deituko zituen edo ez uste duzu deitu behar izango lituzkela? Oso egun komplikatu izan zen. Oso bezperan gauean baiezkoan zegoen, goizean baiezkoan zeuden, gero presioak ezetz, gogoratu eskerrak esan zuela gobernuzen zuela, konzentrazioak dituzien PDKT egoitzen aurrean, independentismoa zeharo ganatu zen. Izan zeien momentu oso komplikatuak. Horrein perspektibarekin garbi ikusten da hauteskundak egin direla. Eta zentzu hortan Espainiak agenda markatu baino agian hobe zuen Puigdemont berak markatzea, ez? Eta zentzu hortan hitzetan ari gara hauteskunde batzuk agian normalagoak nun bera hemen egongo zen, kanpaina egin ahal izango zuen, agian presoak ez direngo lekuan. Zentzu hortan orain perspektibarekin ikusten duzu agian zentzu gehiago zuela berak ditu izana. Baina hemen pentsatu behar dena da, deitzeak suposatzen zuen ordura arte esandakoari uko egitea. Zentzu hortan benetzat oso apostu komplikatuta zen. Azken finean, 7 urtetan zer independentismoa mugitzen ibili dira, kalera ateratzen, tensionatzen, eta azkeneko momentuan nolabait ere atzera egin eta berak izatea atzera egiten duena,
nik uste dut politikoki oso komplikatu zela beretako, bai. Polarizatuta dago egoera, erabat zertarako balioko dute biharko hauteskundeek? Galdera ona. Printzipioz, nik uste dut panorama desente aldatuko dela. Nik uste dut, Orain arte ikusi dana Junts pel Sí eta CUP-en arteko aliantza esan dezagun zailtasunak izan ditu, batez ere egutegiaren partetik. Orain norbait ere denek asumitzen dute gauzak azkarri egin direla, bat gauza egiteke zeudela eta gauza garrantzitsuak egiteke zeudela. 18 hilabete markatu izan akats izan zela, eta hori azkenean egutegiri nolabait ere CUP-en presioagatik markatzen da nagusi, ez? Zentzu hortan nik uste dut agian orain berritzekotan aliantza hori nik uste dut beste termino batzuten izango dela, da beste patxada batekin, beste lasaite oso batekin, errepikatzen baldin bada. Nik uste dut biharko hauteskundeak agian eman dezakete beste panorama bat, ez? Beste panorama bat nun independentismoak agian komunekin beste nolabeteko planteamendu bat egin dezake, ez? Planteamendu bateratuago bat, zabalagoa, erabakitzeko eskubidearen inguruan, eta nolabait ere ahalbideratuko diona Generalitateari normaltasun pixkatekin egiteke zuen gauza guzti horiek egiteko, ez? Aritmetikak ematen baldin badu nik ez nuke deskartatuko aukera hori. Komunak nolabait ere inplikatzen ego prozesuan eta baita gobernuan. Abenduaren 22-tik aurrera zer gertatuko da? 22-tik aurrera panorama batez ere bi klabetan, ez? Bata politikoa eta bestea presoen inguruan zer gertatu daiteken. Politikoki nik uste panorama desente aldatu daitekeela. Ikusteke dago independentismoak gehiengo absolutua errepikatzen duen. Errepikatzen baldin badu lehenengo aukera Puigdemontena. Lehendabizi izango da Puigdemont ikusi barkoa zer gertatzen berekin, baina bera etorri nahi du presidente izendatu izateko. Eta garbi dago Eskerra edo Puigdemonten zerrendatik irabazten duen zerrenda izango dela presidentea jarriko duena, ez? Edo hautatuko duena. Aliantza hori gai ote den CUP-ekin errepikatzeko beste aliantza bat, ez? Zeren zentzu hortan autokritika egiten da eta hainbat sektore independentismoan ez dute oso egoki ikusten berriz ere errepikatzea paktu hori CUP-ekin, ez? Baldin eta CUP-ek bere planteamendu maximalistak aldatzen ez baldin baditu egutegiaren eta ritmoaren inguruan, ez? Eta sektore horiek planteatzen dutena nolabait ere da apur bat lasaitasun gehiagokin hartzea, planteamendu estrategiko bat egitea eta zentzu hortan komunak egiten saiatzea planteamendu hortan, ez? Horrek ere Madrilen nolabait ere pentsatu ezagun hemen Generalitate bat komunak barne egiten baldin badu autodeterminazio edo erabakitzeko eskubidearen planteamendu bat zeizeltasun suposatzen duen hori Madrilen adibidez presiorentzat, ez? Podemosek aurre egiten dion presioagatik. Beraz, panorama politikoki desente aldatu daiteke, ez? Eta aliantza berriak gertatu daitezke. Juridikoki nik uste dut presoak azkenen pairatuko dute edo saria edo zigorra. Hemen hartuko diren erabakien inguruan. Simple esatearren, Generalitatea zinto portatzen baldin bada, sarituko izango baldin bada, eta ordea independentzian oinarritzen den planteamendu egiten baldin badute, nik uste dut zigortuko izango direla. Eta bukatzeko, hauteskunde berrien aukera ere aipatzen dute hainbat analista politikok, baldin eta bihar ateratzen den parlamentuko emaitza horrek ez badu gobernu bat izendatzeko ematen, zuk aurre ikusten duzu halako testuingururik? Ni personalki ez ikusten du, zeren nik uste dut Eskerra eta Puigdemonten arteko batura nahiko ziurra dela. Kuestioa da, bi horien artean bakarrik gehiengo absolututik gertu gertzen baldin badira, horrek emango loke margena hirugarren bazkide batekin naiz eta kanpotik egon nolabait ere kudeatzeko, ez? Zentzu hortan ikuste dut hauteskundeak errepikatzean nik uste dut nahiko aukera zaila ezin daitekeela. Aukerak bi dira, bat CUP, bigarrena komunak. Zentzu horretan zer esanik ez beluke funtzionatuko nik uste dut agian gutxiengo gobernu bat ikusi dezakegula. Eskerrik asko, Martin Aranburu. Zuen. Bi bloke irudika daitezke gaurko bozetan, bloke independentista batetik eta konstituzionalista bestetik, eta nola iritsi da bloke independentista hauteskundeotara.
Zerrenda bateratua osatzearen ideia albo batera utzita, ERSek eta PDKtek nork bere aldetik egin dute bidea, eta horrek eragina izan du boto independentista eskuratzeko prozesuan ere, Gara egunkariko Beñat Zalduaren hitzetan. Blok independentistaren barruan hasiko zirela, alaben, estatu gartzen, hasiko zela leia. Hala ere, esan behar da, tonoa gutxi gora bera mantendu dela, gehien bat goipaldeko buruzagien artean eta hautagaien artean. Gerraren abiapuntua oso ona zen, horregatik gainera baztertu zuen lehenengo momentuan zerrenda bakarra, baina tira, egia da, euskaraz kartzelan jarraitzeak kalte handia egin dio, Robirak ez du pentsatzen zen maila eman, Arrimadasekin izan zuen buruko bat adibidez, eta ez zuen maila handia eman. Eta gero egia da, Junckerasen zerrendak funtzionatu duela, PDK erabat alde batera utzi dute, erabat, eta presidentearen zerrenda da, bere bermoen arabera egindakoa, eta puntu bakarreko programa egin dute, dela bere buelta Kataluniara, Puigdemonten eta gobernuaren buelta Kataluniara. Baina egia da, balio izan diela, behintzat epika horri mantentzeko eta pixkat galduta noraezean zegoen oinarri soberanista hori, tentsio hori mantentzeko. Aurreikuspenetan, bi aukera dira nabarmendu direnak, independentismoaren gorakada batetik eta gobernagarritasun eza bestetik. Naizeko kazetari Jon Telleriaren hitzetan, errepublikaren bidean jarraitzeko gako horretan, nola jarraituko duten da zalantza. Aurreikuspen gehienetan diote bi aukera direla posibleenak, batetik independentismoak bere gehiengo absolutua berrestea, eta premio estra litzateke honeko 30ko boto kopuru horretan gora egitea, hori da la komple, izango zen, osotasunean izango litzatekena, beste hipotesia, asko aipatzen dena, gobernagarritasun ez da sor daitekeela hauteskunde horien ondorioz, eta beraz, beste hauteskunde batzuen aukeraz ere ari dira. Hizketan errepublikaren bidean jarraitu bai, baina nola egiten den bide hori, nola egin daitekeen estatuak erakutsi du indarrez edozein imintzio geratzeko, dena erabiltzeko preste dagoela, beraz, zailtasunak oso agerian geratu dira. Beraz, zalantza asko dago, eta guk ere ala ditugu, zalantzak, biharkoak zer eskenatoki berri irekitzen duen. Mai gainean ere bi promesa daudela, bat errepublikarena da, errepublika egiteko bide hori, ez dakiguna oso ondo nola gauzatzen den, baina bestea ere, Espainiar zalek proposatzen dutena ere, ez dakigu, rezentralizazio joku horretan sartuta, horretan magostaren alderdi proposatzen dutenak, agerikoa da, Katalunian ez duela balio. Beraz, bi ezagintasun horien artean erabaki beharko dute herritarrek. Bloke independentista eta konstituzionalista, hoiek dira bereiztuta ageri diren bi adarrak. Eta gobernagarritasunerako giltza izan dezaketenak berriz, Katalunian komukoak dira. Norekin egingo duten bat ez dago argi, baina berriako kazetari Jon Olanoren ustez, botoek emango dietena baino almen handiagoa izan dezakete. Hauean kalkulagailu batera eta ikusiko dugu zenbatera ematen duten zenbakiek. Hauen apustua behintzat oso argia da eta azken orduetan gainera eskertzen zaie behintzat zintzotasuna esaterakoan zeinekin adostu nahi duten gehiengo bat, atzo atera zuten irudi bat, esanez en komu, PSC, RC eta CUP direla beraien aliatu naturalak, bestalde ez dela raroa, baina esplizitu egin dute hori. Horrek emango duen gehiengorik, esan dagoa oso zaila aurreikusten, hauek behintzat espero dute nahiko lukete dauzkaten 11 horiei eustea, egia esan zaila daukate horrelako eszenario polarizatu batean, giltza beraiek baldin badaukate, egia esan hartu lezakete pixu bat botoek hainbeste ematen ez diotena, ikusiko du. Patxi asteburuan izan zara bertan, Wiz Katalonia jardunaldietan izan zara, zenolako temperatura hartu ahal izan duzu bertan, ze sensazio? Bueno, dakarzu bertatik? Ez dugu askorako denborarik eduki ez, larun batean heldu eta igandean bueltatu ginelako, eta batez ere Mediterranea eskolan egon ginelako buru belarri. Gauta egun izango nuke. Azken finean, Wiz Katalonia izan da, nazioarteko elkartasuna batu eta antolatzeko ekimen bat, eta batez ere eraikitzen ari den errepublika horren alde indarrak batzeko Kataluniatik kanpo.
Egia esan, estatu mailatik ordezkaritza handiak egon dira, Galiziatik, Andaluziatik, Asturias, Madril, esperientzia polita, interesgarria, eta gero batez ere, bertako jendearekin, bertatik bertara egoteko aukera, eta hitz egiteko, eta ikusteko zenbat jende berri ari dan gehitzen prozesu honetara. Orain arte, harrituta, begira, bai elkartasunez ari zena, baina orain modu antolatuagoan, eta hori ere bada urratz bat. Ondo iruditzen bazaizue, guazen CIEMeneko lagunengan hasteko eta behin. És una organització que es dedica a explicar la diversitat lingüística, cultural i nacional i es dedica també a la defensa dels drets col·lectius dels pobles. I per tant, el que volem aconseguir amb aquesta trobada, With Catalonia, és articular la diversitat dels pobles que solidaritzen amb el moviment d'emancipació del poble català. Hem organitzat la trobada With Catalonia perquè és molt important recollir la capacitat de les organitzacions internacionals, dels pobles de l'Estat, de donar suport en aquest moviment d'emancipació. Dublingo hautetsi batek azaltzen du, zuekartako lekukotza hauetako batean, nola erabaki duten, seinera bera ere ikur gisa, aitortza gisa, udaletxean, beste ikurren artean ezartzea, Patxi. Bai, Dublingo alderdi ezkertiar berri bateko ordezkaria da Tina, egon ziren Suitzakoa, Genevako alkate ezkertiarra egon zen, Londresetik jende pila bat, alemana, denetarik, baina ekitaldi politikoan parte hartu zuen Tinak eta esanguratsua izan zen adierazi zituenak, eta gero beregan hurbildu ginen igandean, eta bai ingelesez eta bai gaztelaniaz, adierazpen hauek egin zizkigun. Ikusi, ikusi. Esto es importante porque estamos rompiendo el silencio que ha venido de la Unión Europea y nuestro gobierno, que se han clavado con Rajoy y con la unidad de España. La gente irlandesa ha sufrido, ¿no?, la represión de la Unión Europea y están en solidaridad con gente aquí porque comprenden lo que es la austeridad y lo han sufrido también. Y queremos mandar este mensaje que el pueblo irlandés está en solidaridad con el pueblo catalán y que esta lucha es la lucha de todos. Si ganan los catalanes, ganamos todos. Esan genezake, estatuak modu hainbatetara jazarri duela, jendarteko sektore hainbat, eta jardunaldi hauetan ere antzematen zela hori, ez bakarrik atzerritik ordezkaritza anitza izan daitekena gerturatu delako, estatutik ere, esate baterako, Alfon Fernandez preso madrildarraren amarekin egoteko aukera ere izan zenuten, Patxi. Bai, baina, hor badago Kataluniako prozesuak mai gainean jarri du preso politikoen egoera, izaera eta beraien defentza, eta alde horretatik bilkura honetan, behin da berriro aipatzen zen demokrazia faltaren kontua, eta aipatzen ziren Altsasuko kasua aipatzen zen modu espontaneo eta natural batean, Arnaldo Otegiren atxiloketa, kasu honetan Alfon edo raperoak edo gaur egun Peperen gobernuak daraman politika represibo hortan, edonor izan daitekela izan titiritero, tuitero edo arotz, ez? Nik elkartasun mezu polita igorri zigula. Alaxe, Elena Ortega, Alfon Fernandez preso madrildarraren ama, Patxik esan digun bezalaxe, With Catalonia jardunaldientan izan zen, eta ona bere hitza. Hola, soy Elena, de Madres contra la Represión y la madre del preso político Alfon, que comparte ahora mismo cárcel con Ollán en Navalcarnero, y quiero lanzar desde aquí, desde las jornadas populares de solidaridad con Cataluña, un mensaje de todos y todas los que estamos aquí, de que estamos con vosotros, que todo nuestro apoyo, fuerza y solidaridad.